Kultur arloa Euskal Herria irratian. Kultur arloa kulturgintzaren aldizkaria. Eusko ikaskuntza eta Euskal Herria irratiaren arteko lankidetzaren emaitza da kultur arloa. Honako ale honetan solaskide dugu Arantza Ugartetxea pedagogoa. Eusko ikaskuntzak antolaturik kongresua datorren astean azar honen 18tik 20ra eginen da Gasteizen. Gizarte aurrerapen iraunkorrerako berrikuntza. Horixe da kongresu horrek duen enuntziadoa. Aurrerapen iraunkor berrikuntza gizarte. Begiratzeko modu haunitz, planteamendu interdisiplinarra arlo eta lerro asko eta desberdin hartzen dituena. Globalitatea, partizipazioa, zuzentasuna, demografia, gehiago ere bada, eta arloetako bat gizarte memoria da. Ta honen barrenean topatu dugu, geure harridurarako topatu dugu tarota. Harritu engaitu ez dugu ukatuko eta modu berean ez dugu ukatu beharrik ere puska batean izutu egiten gaituela. Tarota, badakizue, karta multzo bat. Betire eta ezer juzgatu eta esan baino lehenago entzun egin behar da, eta gainera aurrez esana gelditu behar da, tarota ez betire adibinaziotan ibiltzeko edo eta etorkizuna igertzeko ez da hori, baizik errealitatean oinarritu, errealitate horren interpretazio egin, esperimentazioa eta baliagai didaktiko edo pedagogi gisa erabiltzea. Memoria sozialaren arloan tailer bat da Arantza Ugartetxeak proposatu eta eginen duena kongresu horretan. Iturria edo abia puntua eta oinarrian zer dagoen Paulo Freire pedagogoaren dotrina edo hobeki bere ikasbidea. Arantza Ugartetxea. Pablo Freireren sustraia edo zutabe bat da hitzaren irakurketa, errealitatearen irakurketa izan behar duela. Lotuta joan behar dutela. Ezinbestekoa da. Bestela beti gabiltza nolabait sartuta hezkuntza munduan eskizofrenia mota horretan. Alde batetik dugu ikuspegi zientifikoa edo intelektuala eta beste aldetikan daukagu oso ulerpen eskasa errealitatean egunerokotasunean gertatzen zaigunari buruz. Orduan, bi zutabe horiek lotzea da batez ere Freireren lana eta egin beharra. Nik hori berarengandik, bere libruetatik, bere alfabetatze praktikatik eta berarekin egonda gero hori jaso izan dut eta hortikan abiatuta hitza baita ere dela simbologia bat, zeren simbologia eta lengoaia ere bai, hizkuntza ere bai, simbologia munduan mugitzen den zerbait dela. Orduan, azken urte hauetan ere Txilen egon naizen egonaldietan eta Freireri buruzko zabaltze honetan topatu nintzen baita ere Alejandro Jodorowskik egiten duen tarotari buruzko ulerpen horren erakargarria horrengatik. Eta berean niretzako gauza berria, zeren nire hezkuntza barruan, nila adineko emakumea naiz, nire hezkuntza barruan simbologia esen landu, edo ez genuen landu. Baina tarota, hemen ezagutzen dugunagatik gehiago da, zarretorri beharko lukeen, edo gerora zarretorriko den, asmatzen ibiltzeko, horla ezagutzen da, ez hori da. Eta horrek errealitatearekin zekusteko dauka ba. Oso galdera ona. Gainea hori da tarotak daukan nik esango nuke alde ez gardena eta ez beharko lukena izan behar bada. Zeren Jodorowskyren ildotik La Vía del Tarot bera dauka libru bat irakurtzen hasita ni konturatu nintzen tarotak batez ere
gaurko egunean eta momentu honetan zer aztertzera eramaten gaituen, bideratzen gaituela. Orduan ez da etorkizunari buruz, ez pasadanari buruz, hor daude. Eta adivinazioa, sumatze hori, behin betiko berak kendu egiten du. Sensibilitate hori, kendu egiten du. Orduan, simbologia hori da, aztertze bat egoerari buruz, beste simbolo bat bezala, erreflexio gixara eta gugan ispilu gixara egiten duen zerbait. Baina nola, pixkate zehazten hasita, eta ez daukagu tarote kartan jokurik, ez? Baina zer egin beharko litzateke? Zer egingo dugun adibidez, taller horretan, kongresuan. Baina, guazen konkretuki zer egitera goazen, tallerra da. Orduan, hasita, lehenengo zutabe bezala pedagogiaren arloan, Pablo Freireren ikuspegi hori hartuta, bere zenbait testuak idatzita eukiko ditugu karta gixara. Esan nahi dut, bere libruetatik ateratako zenbait testu hartuko ditugu gugan, berak idatzi izan bangitu bezala guri. Eta zer esaten digun testu horietan? Orduan, dinamikan taldeak osatuko dira. Eta talde bakoitzak testu bat aztertuko dugu eta erreflexio bat egingo du pedagogiaz testu horren barruan. Gero, etortzen da dinamikaren osagai bezala, etortzen da tarota. Arkano nagusiak. Esan nahi dut, arkano nagusietan dago, nik esango nuke jasota giza esentzia ia dena, baloreak. Giza esentziaren balore asko daude. Oinarrizkoak. Zeren, hor, tarotaren bidez, guri gaur arte etorri zaizkigu gizakiaren zenbait interpretazio eta jakinduria ere bada. Adivinazioa kenduz gero. Nik horrela erabiltzen dut pedagogi munduan eta taktika modura. Orduan, irudi horrek osatuko du teksto horren ikuspegi bat. Dira, bi irakurketa, eta biak gure asmoa da laguntzen digutela osatzen errealitatearen irakurketa. Bakatu nire jakintasuna, baina arkanoa esaten duzunea zer esaten ari zen? Arkano da karta bat, daude 22 arkano nagusiak kartak. Eta daude 54 arkano txikiak. Arkano txikiak dira, karta arruntetan dauzkagun espatak, urriak, kopak eta hoie. Bakoitzak du, hortako adar bakoitzak du bere esan nahia. Baina arkano nagusia bakarrik hartuko ditugu taller honetan, zen arkano nagusietan dago gizartearen prozesua nolabait sintetizatuta. Nola sintetizatuta, nola? Karta batean. Karta batean, badago maitasuna. Dago egin beharra, ateratzen dira. Dago itxaropena. Dago espiritualitatea. Hori dira, izatean dauden balore bat. Baina, eta kartan nun dago hori? Kartan dago, imaginan, irudimenean, dago hori espresautan nola bait. Dago nola hitzetan, jasotzen dugun hizkuntza bat bezalaxe, karta bakoitzak jasotzen du ikuspegi bat, maitasunari buruz, sentimentuei buruz, irakurketari buruz, hori dana jasota dago. Esango nuke... Arkano horiek nork egin ditu, karta horiek nork egin ditu? Bueno, Marsellako tarota hartzen du, ni segitzen diot, Jodorowskiri, Marsellako tarota hartzen dute. Hau, berak eta Filipe Camion 18. mendean konturatu ziren nahiko trakestua zaudela eta zenbait gauza gehituak taroto horri karta hoiei ez egokitzen zitzaizkionak. Orduan aurkitu zuten originala. Eta horri buruz egiten dute ibilbidea gero beraiek eta beraien interpretazioa. Lenguai bada, hizkuntza bada. Dedikazio bat behar da, ikasi egin behar da. Baina, horiek batzuk egin zituzten eta behin betiko eginak daude karta horiek? Bai. Eta orduan... Hortik ateratzen da, gero, irudimenaren bidez, irakurketa
motaren bidez, eta zeri aplikatzen diozun hori? Zeren hori nik aplikatuko diot pedagogiari momentu honetan. Hori zela, jolas bat, bueno, ez da jolasa, da reflexio sakon bat. Erreflexio sakon bat, baina azarraren bidez egiten da. Jolasaren bidez zuk aukeratzen dezu karta. Nolabait, baina guk tailer honetan testo bakoitzari bere karta egokituta daukagu. Lana egin dugu hortan, eta iruditu zaigun egokitzen zaion karta jarrita diogu testo bakoitzari. Orduan, taldeak testoak aztertzen dituztenean eta ikusten dituztenean, karta bat egongo da hor baita ere, beraiek sakontzen dutena osatzeko, eta irudimena eta kreatibidadea sortzeko, eta bai kolorea dela, bai irudia dela, eta bai joera direla, eta zenbait gauzetaz osatzeko erreflexio hori. Irikitzen da beste espazio imaginario bat, eta esperimentatu egin behar da. Esperimentazioa, jolasa, teknika didaktika edo pedagogikoa, horixe da hemen dagoena errealitatea interpretatu, betire eta tarot karta multzoarekin. Zerbait gehiago jakin nahi dugu, Arantza Ugartetxearekin. Arkano nahi du esan sekretu. Eta sekretu da esan nahi du arrazional mundutik haratago dagoena. Arkano txikiak egunerokotasunaz hitz egiten digute. Zientzia bada baita ere. Eta nagusiak giza prozesu unibersalari buruz. Eta esaten digu La Vía del Tarot, esaten digu Jodorowskik. Onartzen badugu, kontzeptu bakoitza ez dela errealitatea, bakoitza, ez da errealitate osoa, dagokion argazki mugatua baizik, hitzak erabiltzen ikasiko dugu baita ere. Ez munduaren definizio bat bezala, simboloak bezala baizik. Simbolo batek esan naiz zenbatu ezinak diren barietateak onartzen ditu. Sumatzen dituzten gizabanakoak adina. Gu bakoitzak gure sensibilitatetik zenbait gauza hausnartzen ditugu eta ikusten ditugu, eta bakoitza mundu bat gara. Orduan, simbologia horrek, tarotaren simbologia horrek laguntzen digu hitzak duen aberastasuna gehitzen eta osatzen. Eta erreflexio barru batean sartuz, horri, ez dakit, leihoak irikitzea, zabaltzea eta aurkikuntza baten etengabe jarraitzea. Ez dakit inoiz hor Eusko Ikaskuntza bezalako erakunde batek antolatu duen edo inongo unibertsitateetako bilkuretan eta tarota onartu da izan den. Bai. Joan dan astean, oain dela 15 egun, Mondragon Unibertsitatean egon nintzen, eta horrea juten naiz, izango dira, 8 o 9 urte juten naizela horrea, zerenen Freireren astea, ez dakit jarrita daukate bere programaren barruan bezala. Eta urtero joaten naiz, era desberdinetako dinamikekin. Eta lenguan konkretuki, joan izan tarotekin. Eta oso aberasgarri izan zen. Zeren, Mikel, badakizu zer gertatzen den. Zuk irudi bat ikusten duzunean horrela, hemen dituzun gauzak esateko, honi esan arazten dizkiozu. Eta objetibitasun bat sortzen da, eta askatasun bat esateko ere. Eta hezkuntzari buruz zenbait gauza ditugu barruan, askotan ez gerala ausartzen esatera, bai ikasleak garelako, eta botererik ez daukagulako, edo irakasleak garelako, eta baita ere, behar bada gure eremutik ez garelako ateratzen, eta klaro, imagina horren aurrean, karta horren aurrean, pertsona horren aurrean, beregan jartzen dugu zenbait gauza, eta sortzen dira oso gauza behar ditugunak entzun, eta gutxitan entzuten direnak. Txilen egin dugu ibilbide bat honetaz, gutxienez 6 edo 7 unibertsitatetan nik erabili dut. Eta han konturatu nintzen, nolako sormena edo ulerpena eta ulermena, eskuen artean darabilkigunaren ulerpen hori, askoz ere osatuagoa dela,
gainera emozioa sartzen da, integratu egiten du konozimentua hobeto, eta da didaktika mota bat gehiago. Prejuizioa daukagulako tarotari buruz, ikuspegi adibinazio edo sumatze adibinazio, eta horrek mugatu egiten gaitu. Baina, etzera harrituko hortaz, jendeak harridura saltzen baldin badu zure propuesta eta tarotari buruzkoa noski ez? Bai, harridura, baina harridura ederra da. Harridurari gabe ez dago aurrerapenik, nola esango nizuke jakindurian. Dana horrela izan da geure bizitzan, eta hau nola ez datorren, esan behar den bezala, ez dakigu, 1000. urteraino gutxienez badakigu egon daitekela, ikasi dutenak esaten dute, baina ez dakigu tarota hitza ere nundi datorren, ez dakigu, gure hizkuntza ere ez dakigu nundi datorren, ez? Aizu, eta horrek bultzatzen zaitu, hor barruan murgiltzea, baina horrela, nola esango nizukenik, ez zabarkeriz, ez manipulazioari buruz, ez gure erantzuna jaso nahian, ez zer esaten diguten irudi horiek baizik aztertu nahian. Eta hor deskubritu nahian, behar bada, zenbait sensibilitate gaur arte deskubritu ez ditugunak. Ez jakiteak, jakitera eraman behar gaitu. Eta ez dedila inoiz oztopo izan, zeren askotan tarota oztopo bihurtzen da horregatik. Zeren zuri esaten balin badizute, etzi zer gertatuko zaizu, zu hortan boatzezea. Ezke, ertzitu egiten du bizitza, zabaldu beharrean. Ez, era honetara, pedagogikoki, zabaltze bat da, aurkikuntza koloredun eta sensibilidade eta emozioa duen aurkikuntza bat da, beti lotuta zientziari, eta nik uste dut, nik konbentzituta nago horregatik planteatu dugu, eta gainera iruditzen zait, Eusko Ikaskuntzak ulertu duela gure proposamena, eta iruditu zait bikaina, benetan esaten dizut. Berritzailea denik ezin ukatu, bai gutxienik Eusko Ikaskuntzarena bezalako kongresu batean tarotari buruz aditzia, Arantza Ugartetxeak eman dizkigu azalpenak. Datorren astean, azaronen 18-tik 20-ra izanen da Eusko Ikaskuntzak antolaturiko kongresu hori, Gasteizen izanen dira saioak. Kultura arloa egituko hemen Euskal Herri irratian, Eusko Ikaskuntzaren eta Euskal Herria irratiaren lankidetzatik irtendako emaitza. Izan ere, kultur arloa, kultur gintzaren aldizkaria dugu. Eusko Ikaskuntza, jakitez.